arrautza batetik, atera diteke edo erle langile edo errekina. Zer gertatzen da, erregina ateratzeko jaten ematen dute, erabiltzen dute enborra, zuhaitzen enborra. Horra, ikusten dute, kosetxatzen ditugu altzerdia, kosetxatzeko egina dagoela, ia tapatua dagoela, kentzen ditu erlea zepilo batekin, astintzen ditu erlea, edo erlea egitatuko, eta gero beste altzerdi hutsu batean jartzen gara, jaten gara jartzen. Azkeneko lana da, garbitu bat izan hori, eta behin garbitu dugu, nire gurasoak ezagutu zituzten adidez, nire aita eta nire ama baserriko